ikastetxeetako gurasoak kezkaturik aurkitzen gara 2020-2021 ikasturtearen aurrean. Duela bi aste ikasturtea hasi zen, eta ez dugu inongo erantzunik jaso planteatzen diren hainbat zalantzen inguruan. 2020ko martxoaren 12an izan zen iazko ikasturtearen azken klase presentziala. Guztiok harrapatu gintuen ez ustean, eta bakoitzak al genuen moduan moldatu genuen ikasturte amaiera. Lau hilabete horietan hainbat arazoak agerian geratu ziren. Naiz eta egoera berriak informazio nahasi eta ziurgabetasuna ekarri, uste dugu hainbat neurri hartzeko informazio nahikoa badagoela. Hala ere, ez dugu topatu hezkuntza sailetik, ez eta beste administrazio inplikatuen partetik ere, mahai gainean dauden arrazoi soluzioak bilatzeko eta araztasunik emateko inongo borondaterik. Egoera honek, gure seme alabei eta noski gurasoei ere, arlo guztietan ondorio latzak ekarri dizkigula badakigu. Horregatik guztiagatik, gure kezkak eta aldarrikapenak hiru multzotan ibiltzea pentsatu dugu. Neurri horiek hartzeko gaitasuna duenari lana errazteko asmoz. Aurrez aurreko klaseak bermatzea nahi dugu. Ezinbestekotza jotzen dugu ikasturteak ahalik eta normaltasun maila handiena izan dezan, aurrez aurrekoa izatea. Horretarako, beharrezkoa ikusten dugu segurtasuna bermatuko dituzten neurriak hartzea. Ez dugu gure seme alabak pantaila baten aurrean ezitzea nahi. Balidea bideak behar ditugu. Segurtasun hori bermatzeko protokolo argitaratuta dago, baina bertan, bete behar diren neurria zaratago, ez da neurri horiek bermatzeko soluzio konkreturik ageri, eta ikastetxeen esku utzi dute ardura guztia. Nola beteko dugu gure protokoloa egoera normal baterako pentsaturiko mediokin? Distantziak mantendu, garraioa burutu, bazkaldu, jolastu, kirola egin, ikasi, baliabide pertsonalak eta materialak behar ditugu horretarako. Irakasle gehiago, begirale gehiago, garraiorako eta jangelarako, zaintzaile gehiago, espazio gehiago, ordenagailu gehiago, segurtasuna bermatzeko gailuak eta produktu gehiago, lekuak egokitzeko elementuak, obrak egitea eta abar. Naiz eta kurtso hasierako hemen izan, borondaterik badago, garaiz gabiltza orain. Baliabide horiek gabe, hainbat jarduera bertan bera geratu beharko dira. Horrek suposatzen duen guztiak izin. Ikastetxeetako bizitza talde bakoitzak bere gelan egotera murriztu daiteke. Mobilitatea eta aisialdi oso batuak geldituko direlari. Guzti horrek ondorio latzak izango ditu gure seme alabentzat motivazioan eta noski baita osasun fisikoan eta mentalean ere. Kontziliazioa. Segurtasun neurriak protokoloak dioen bezala betetzeko aukera edukita ere, aurrak etengabe etxean geratu beharko direla aurreikusten dugu. Katarro baten sintomak izan da ere, ikastetxeak ez dutelako arriskuren nahiko. Egoera horrek, gurasoei kargandia suposatzen digu. Izan ere, asko gara etxetik kanpo lan egiten dugunok. Konponbideak behar ditugu aurrekin etxean eta lanik egin gabe geratu beharko garen ontzako.